Urtero bezala Gabonak iritsi dira, eta Olentzero eta Mari Domingiren bizita jaso dugu goizean eskolan. Aurten ere berrikuntza txiki batekin etorri zaizkigu. Izan ere, marrazki lehiaketan aldaketa txiki bat egon da. Aurten ez da sari bakarra emango baizik eta 3 sari lehen hezkuntzako ziklo bakoitzeko bat. Aurre hezkuntzakoak ere gauza dituzte ideiak aurten, datozen urteetan zuei tokatuko zaizueta. Hemen ditugu gurekin Olentzero eta Mari Domingi, agurtu ditzagun txalo bero batekin. Kaixo, egun ondan hori. Bueno, formalak izan zerate? Akorda guk janakin fijatzen gara, dana ikusten dugula. Eta, bueno, domekan ere zuen etxietara gobera regaluak eta osata zorieta zorare banatzera, bale? Ondo paso Gabonak, eskerrik asko. Bueno, eta hori, banatuko ditugu postal lehiaketako irabazlien oparixak. Eta, bueno, txuletia eta dana emundo eskuera. Eta, bueno, lehenengo zikloko irabazlia izan da Ainhoa Zugasti. Eta, igoteko mesedez, Ainhoa Zugasti. Oso postal politen joan, Bueno, bigarren zikloko irabazlia, Lucas García. Eta, bueno, azkena, hirugarren oparixa, hirugarren zikloko irabazliantzat, izan dela Mali Arriaran. Hoxe, urrengo urterako beste batzuk, Eta gu bagoiaz, oine lan handisa daku, bakitzu igandian oparixak banatukula, así que igandian dano, lota goiz, gurasuak bebai, formal. Bale ba, bueno, ondo pasau Gabonak, eta urte bere